Coca-Cola bat zurekin hartzea, are divertigarriagoa da, Donostia, Irun, Hendaia, Miarritze, Baiona edo Durangora joate baino. Zurekin nagoenean, zaila sinesten, egon daitekenik, estatuak bezain zera solemne eta ezatseginki behin betikorik, eta bitartean hemen parean, Durangoko azokako ordu batetako argi epelean, elkarrekin nora ezeango ez? Bigarren kafea hartu ohi dugu irratsaio honetan, baina gaur kafe makina alde batera utzi eta Coca-Cola bat hartuko dugu, guztiz sarraskitu dugun Franco Jararen poema horri omenaldia eginez. Tradizioa zama izan daiteke, baina artista onarentzat akuilua. Are, trampolina diote Coca-Cola bat zurekin liburuko bi pertsonaiek. Bada, trampolin gainean jarri, arnasa hartu eta arrisku salto izugarria egin du Beñat Sarasola idazleak. Museoak, erregimen frankista, dantza, maitasuna, txillida, oteiza, argitu ezala berak zenbat osagai behar diren Coca-Cola bat egiteko egunon, Beñat? Egunon. Zer moduz? Ondo, gustora. Hemen ja luzatzen azoka, baina gustora asko. Egia esan, gaizki izan balu, guk badakigu empirikoki frogatu dugu Palentinoko arratsaldetako zale amorratu horietako bat badela Beñat Sarasola, eta beraz ezken nuke sinistuko gaizki erantzun izan balu. Edo gaizki esan balu, akaso arrazoia zein den ere jakingo genuke baina. Onaritu garazkeneko egunetan bi galdera egiten gure gonbidatuei, horietako bat da ea zein den Durangoko azokarekiko duzun lehenengo oroitzapena. Irakurle nintzela, edo, oraindik aurren nintzela esango nuke, inguru hontan uste egiten zen karparen oroitzapena daukat, ez? Oraindik landako gunea erekia gabe zen, eta uste inguru hontan egiten zela karpa handi batean, ez erikusik ez orain den azokarekin noski, eta hori da nik daukadan lehenengo oroitzapena. Eta bigarren galdera da, ea zer erosiko duzun, edo jada zer erosi duzun aurtengo edizio honetan? Erosi ditut liburuak, batez ere, ez naiz, liburu dendetan erosten zaleago naiz, baina badia liburu batzuk ez direnak hain erresak topatzen dendetan, eta beraz, hemen erosi izan ditut, eta adibidez, aipatuko dut bat, eta EHUk atera du, baina arkitekturako klasiko bat da, Las Vegas eredu edo horrelako zerbait da, ez goatzen orentxe titularekin. Baina, euskaratu dute orain, eta arkitektura postmodernoaren inguruko liburu bat, eta gomendatu dit lagunon batek, eta horixe hartu dut. Nik, egingo zizuten galdera unoskin, baina galdetu behar dizut, azokan dauden sortzaileen artetik norekin hartuko zenuke Coca-Cola bat? Aurreko batean ale hori egin zidaten eta askorekin hartuko nuke. Eta ez nuke nahi inorekin gaizki geratu, baina aurrekoan erantzun bezala lagunon batekin eta liburu atea berria duenarekin, Mikel Pagadirekin. Mikel Pagadirekin Coca-Colak oso divertigarriak dira. Lehengoan ona etorri izan kafe batekin eta entrevista ez da egin genuen, baina lepo bintzat. Nik aipatu dut horre salditxo bat liburutik hartutakoa, bi pertsoneien arteko elkarrizketa esan dut, baina pertsonaia beharren pertsona esan beharko nuke, ze eleberri honek asko du kronika eta historia liburutik. Egon da edo eduki duzu zalantzarik formatuarekin? Hau da, hasieratik izan da eleberri edo buelta eman dizkiozu? Ez, hasieran asmoa nuen, saiakera literario bat idazteko asmoa nuen, ezakit euskal literaturan, Angel Lertxundik eta idazten dituen saiakera liburu erroiek, edo Kepa Altonaga batek, baina ez nuen topatzen tonoa, hola idazten, talako batean erabaki nuen saiatza fikzionatzen, novela arantz eramaten, gaia hor nuen, ikergaia hor nuen, ikertzen agintzen horren inguruan, eta hor aldatu nuen olain moldea, sinintzen egituratzen beste modu batean, eta hor neura gustora sentitu nuen, eta hor gozatzen hasi nintzen idazten, eta nik nola idazten duan horretarako, ez da nire hogei bidea hori, hortik tiraka egin nuen, eta alde horretatik oso libre idatzi nuen, eta gustora. Irakurleak topatuko ditu, fotokopiak, eskuizkribuak, argazkiak, eskutitzak, dokumentazio lan izugarria dago hemen,
Artxibo zain bihurtu zara orain? Egia esan ez duen orain arte artxibo lan handik egin, aurreko nobeletan eta poema liburutarako eta ez duen erabili izan artxibo lanik, baina ontarako bai, eta hor ere gozatu dut, baina gero zaila da, azkenean inoiz aipatu dut liburu hau izan dela iaia montaje lana bezala edo collage moduko bat, ez? Material asko nituen, jada inak, beste batzuk nik sortu ditut, gehienak, nik idatzi ditut, baina guztiaren montajea, ordena, nola dialogatuko zuten elkarren artean hori izan da lan handienetako bat, eta bai, eta zailaz, zuk aipatu dezela ondo, material mota ezberdina, oso ezberdina daude, eskutitza daude, prentsa rekortea daude, dokumentu internoak, eta, bueno, hori guztia nola, ze forma eman horri guztiari, hori izan da erronketako bat. Amerikako estatu batuetan bi egonaldi egin dituzu okerrez banago liburuaren prestaketan, ez dira asko izango bazoka honetan horrelako privilegioa duki dutenak? Bai, privilegio handia izan da, nik, unibertsitatean egin du lan, eta hau ikerketa zabalago baten parte da, eta horren barira aukera izan nuen artxibo lan hori egiteko bi egonalditan. Eta orduan, bai, izugarrizko privilegio izan da, tartean ere idazle residentzia batean egon nintzen, eta han ezagutu nintuen beste mundu osoko beste 10 idazle, eta idazan oso esperientzia ederra izan da, eta privilegiatu bat sentitzen naiz, bestela ezingo nuken horrelako liburu bat idatzi, eta konsiente naiz, jende gehienak ezin dola horrelakorik egin. Zenbat bozka martini dan dituzu prozesu honetan? Ez asko, ez naiz oso koktelezalea, nahiko klasikoa hoa naiz. Baina, fetitxe pixkat izan nuen Franco Jararekin, eta adibidez, bai egin nuena izan zen bere bizitoki guztietara joan, eta New Yorken 4 apartamentutan bizi izan zen, eta bakoitzera joan nintzen, ikusi nintu batzuk oso eraldatua daude, beste batzutan plakak ere agertzen dira. Horren novela honek badu pixka bat, Franco Jararen omenalditik, ez? Eta hortik ere aurkitzen da, nik uste. Bai, hori ere galdetu nahi nizun, ze, esaldi bat irakurtze arren, edalontzi betea luzatu dio, ez du edateko gogorik, baina nola egingo diouko. Egiazki, ez zaio momentu honetan beste ezer gozagarriagorik bururatzen, ez da ezer divertigarriagorik ere. Zenbateko eragina izan du Ojarak liburu hau idazterakoan, hitzak aukeratzerakoan? Haundia, ze iruditzen zait, liburu hau aurreko novela neklaratzekorik ez duela 5 urte atean nuen, eta oso tono ezberdineko novela da. Eta honek hau askoz ere ezagiz, esango nuke optimistagoa dela, plazerari emanagoa, beste oso, gaia ere aldetik oso zerberdina zen. Eta nik esango nuke, iruditzen zait, Ojararen testuak irakurriz, bai bere poemak nagusiki, baina baita bere eskutitzak, eskutitz mordo irakurtzeko aukera izan dut, eskutitz pertsonalak, eta hor agertzen den Ojararen tono eta personalari horrek izugarri eragin nahuela iruditzen zait, eta igual exageratzea da, baina pixkat Ojararen espiritutik ere idatzi duela iruditzen zait. Eta horren tono berezi hori, neurri handi batean, nik idatzi du noski, baina Ojarari zor diot, eta neurri batean ere berari omenaldia dela esango nuke. Aurreko lan aipatu zu, hau ere bada, desberdintasun artean, koralagoa. Bai. Pertsonaia gehiagorekin eta beste tonu batean, irudikatu zarazu 50-60 hamarkadako New Yorken hauekin museoan lanean? Bai, zenetzat idaztea handi nagusiki hori da, irudikatzea. Irudikatzea eszenak, espazioak, hor gozatzen dut idazten. Horren, etengabe, nahiz eta pertsonaia erreala diren, gertakari markoa erreala den, gero ja, sartzen zenean detailera, hola idaztea gustatzen bazaizu, eta nahi hola gustatzen zaiz idaztea, ezinbestez irudikatu behar duzu. Osa, zuk imaginatu behar duzu, Franco Jara eta bere bikotea desateateko bizen ugarren, bere gelan, zer egiten zuten. Eta hor asmatu egin behar duzu. Eta zure burua kokatu behar duzu zure burua kokatu behar duzu New Yorken, zure burua kokatu behar duzu MoMan, ezakit. Eta hori, ariketa hori da, niri idaztetik gehien gustatzen zaidan ziur aski. MoMA ipatuta, New Spanish Painting and Sculpture izaneko erakusketa bat izan da abia puntua, baina asko dauka analisi politikoaz. Baita ere, bai, ze oso kontestu politiko, denak dira kontestu politiko importantea, baina hortan, hor gurutzatu ziren alde batetik garai horretan 1960an estatu batu horren interesa, beraien artea munduan zabaltzeko, ze ordura arte gutxi gora bera, Paris zen, munduko zentro artistikoa, eta hortik aurrera ja New York, hor dago liburu famatu bat hori aztertzena, New York hasi zen bihurtzen referente nagusia, eta hor atzen interes politiko jakinak zeuden, eta MoMA pieza oso importante izan zen hor, hori alde batetik, eta bestetik beste aldean,
erregimen frankista erabiltzen ari zen garai horretako artista gazte gehienak vanguardisten lana, erregimena zuritzeko mundu zabalean, ez? Eta erakusketa hau frankistek bultzatu zuten helburu horrekin. Eta hor erdian daude alde batetik Franco Jara komisario bezala, eta bestetik Chillida, Oteiza eta beste artista batzuk, ez? Horren kontestu politikoa ere oso esanguratsua dela esango nuke. Eta analisi politiko horren artean maitasuna eta erotismoa. Nork esan bertzikun Chillida, Oteiza eta erregimen frankistari buruzko liburu batean irakurlea bero jarri zitekenik? Bai, hori nik uste Franco Jarari zor zaiola, esan dudanagatik, ez? Azkenean Franco Jararen historia da nagusia, eta egia da gari horretan Franco Jara maitemindua da, zoroki zegoela maitemindua Bizenguarren dantzariarekin, esan nuke bere bizitzako maitasun indartsuena izan zela, eta bere poema onenak esango nuke, eta ezagunenak gai hortakoa dira Bizenguarren idatziak. Orduan, maitasun histori hori da erdigunean dagoena, eta egia esan, orain aipatzen duzula, nik uste neko kontrastea dela alde batetik hori, ez? Franco Jararen personalidade expansibo hori, sensual hori, eta beste aldean, Oteiza, Chillida, eta ditugun irudi, ez? Haundi, beren obra zoragarri, baina oso mota ezberdinetako obra austero horiekin, ez? Nik uste kontraste hori ere nabarmena dela, bai. Aipatu duzu, garai hori edo maitasun historia horrek eman ziola obrarik onena Franco Jarari, zuk ere baduzu esperientzia idazketan eta literaturan, noizkoak dira Beñat Sarasolaren obra honenak? Hori beti pentsatzen du idazleak edo sortzaileak hau dela bere honena, ez? Horregatik idazten duzu, saiatzen zarelako aurrekoan geratu zaizuna edo hobetzeko izan duzuna idazten jarraitzeko. Behintzat nire kasuan ala da, zen nik lehen esan duen bezala nire bizibidea ez dut idaztetik ateratzen. Beraz, ez banau motibatzen zerbait berria, zerbait hobea egitera, ez nuke idatziko, ez? Orduan hori irutzen zai dela, nik buruan dudana, eta nik oraintxe esango nuke hau dela idatzi dudan gauza honenak aurrekoa gutxietsi gabe. Naiz eta, konsiente naizen baita ere, uste hau ere langintza badela, eta hobetzen eta ikasten joaten zela neurri handi batean, eta esate baterako hizkuntzaren erabilerari dagokionez, eta duela 17 urte idazten publikatzen hasi nintzenetik, uste salto bat eman dudala alde horretatik, ez? Eta, pozik horregatik. Irakurri dut historia bitxi bat dela saiatu zarela Oteizaren pieza bat topatzen, erakusketa horretan parte hartutako Oteizaren pieza bat topatzen, baina ez dagoela arrastorik. Bai, egia da hori. Hori izan zen penetako bat, nire buruan duen gauzetako liburuan zen, erakusketa horren arira, Txillak pieza bat saldu zuen, erosi zuen San Antonioko bilduma zale batek, arte bilduma zale batek, eta arrun ere helburuetako bat, New Yorkera joan nintzenean, estatuatera joan nintzenean, ea pieza hori lokalizatzen duen gaur egun non zegoen. Kontua da kaleitxu batera iritsi nintzela, eta ez nola aurketu, eta tamalez hor aukera banuen fikzionatzeko, eta nizerrak izan asmatzeko, baina irutzi zitzaidan hor fikzioak ez lukela hain ondo funtzionatuko, eta beraz, bideo hori ez nuen jorratu. Baina gaur egun ez dakigu, eta oso pieza kaja bazia horietako bada, bere neko bukaerako lan ezagun horietako bat, baina berezitasun bada eta da aluminiozkoa dela. Ez da burdinezkoa, aluminiozkoa, argazkitan eta bada, eta oso pieza ederra da, baina gaur egun ez dakigu nun dagoen. Badakigu 60ko hamarkadan erosi zuela gizon dirudun batek, baina gizon hori 2000 urtean hil egin zela, eta orduan hortxe galtzen da pista. Hor fundazio badago gizon horren Tobin izeneko gizon horren gauzez arduratzen dena, eta haiekin kontaktatu nuen, eta esan ziaten bi aukera zeudela. Bat, 60an erosi eta nahiko azkar saldu izana pieza hori, eta arrastoa hor galdu izana, edo Tobin hau hil zenean, bere ondarearen alako desmadre moduko bat egon omen zen, eta pieza batzuk egian hor galdu zirela, eta horietako bat izan zitekela hau. Orduan, imaginatzen dut estatu batuetako rantxo galdu batean, kosoto batean pieza hor galduta, edo auskalo. Baina, hori tamalez ezin jakin orain. Bilaketan jarraituko duzu, edo hortxe itxiko duzu pieza honen bilaketaren atala? Galdera hona da, zera, alde batetik tentazio daukat jarraitzeko honekin hain sartuta nago, eta badaude pieza, esanet, pasarte interesgarriak hemendik kanpo ere, adibidez Franco Jararen heriotza, Franco Jara 58an lehenago koinzitu zuen, 57an lehenago koinzitu zuen Sao Paulon Oteizak jaso zuenean bere sari nagusia, eskulturako sari nagusia han zegoen Ojara ere, ez dakit elkar harremanik izan zuten. Hor badira gertakariak nobelagarriak ere, baina bestetik ere
iruditzen zait ez delako mini jendeak egi aspertzea, orduan ez dakit. Oraintxe ari naiz, bai esan dezaket hori, Ojararen poesia itzultzen bukatzen, euskarazko poesia bere itzulpenak bukatzen, eta hori udaberrian argitaratuko da. Horren Ojara pixka gehiago ongo da, hortik aurre ikusiko dut. Badakit hau izaten dela aita bati galdetzea bezala bere umeetan zein den gustokoena, baina nik oraindik ez ditut erosketak egin azokan eta munduko poesia gaierak bildumatik zer gomendatuko zenidak? Badakit zure seme alabatxoak direla, egontzarela proiekturen arduran eta zaila izango dela erantzutea, baina zer erosi behar dut? Bueno, egingo dut irtera izango da, esatea, nik duela urte batzuk, duela iruzpala urte utzi nuen ja editori izateari, eta hortik aurrera Isabel Etxeberriak eta Maialen aberasategi jarraitzen dute editore moduan, beraz, beraien ustakoren bat aukeratuko dut, eta nik zerraki, poeta handi baten kaiera hautatuko dut, esate bateko, Walt Whitmanen antologia, Josu Goikotxeak egin zuena, eta, nik uste oso pozik egon barko gineatekela euskaldun guztiok, euskeraz Walt Whitman irakurtzeko aukera izateagatik, eta hori aipatuko dut. Azkeneko galdera agurtu aurretik, zemuzko harrera izaten ari da liburua, bai azokan eta bai azokaren aurretik? Oso pozik nago, esan, alde batetik konsiente naiz liburu agian, bai gai aldetik eta bai forma aldetik ere, agian ez dela ohikoa, eta agian, hasiera batean, irakurle mota bat entzat, igual, ez dela oso erakargarria, eta horregatik pentsatzen nuen, nora ino itxiko zen, baina impresio daukat, interesa piztu duela, jende askonek aipatu dit, alde batetik edo estetik liburua, eta egia esan oso pozik nago alde horretatik, eta hemen azokan ere aukera izan dut, irakurleen batekin komentatzeko, eta oso pozik nago egia esan. Gozatu azokaz, azken orduetaz, eta besarka da bat? Eskerrik asko zuei, eta nahi duzuen arte, eta ondo segi. Ondo eske bainat.